Uzturpen, eraikiz moduan izendatu dugun proposamen pedagogiko propioa garatu dugu. Gure helburua, ikaslea erdigunean jarrita eta metodologia aktiboetan oinarrituta, ikaslea bere osotasunean garatzea da. Euskara eta euskal kulturaren transmisioa gure hezkuntza proiektuaren oinarri dira. Helburu horrekin, argitxo ibiltaria bezalako ekimenak martxan jarri ditugu. Argitxak, jolasak eta ipuinak ekartzen dizkigu. Uzturpen, gertuko eta kalitatezko hezkuntza proiektua eskaintzen digute. باش خلقوا حياة في منطقة إبرة سجلوا ولادكم في كاستولا. Etorkizuneko ibarra eraikitzeko, Uzturpek herri eragileekin elkarlanean lan egiten du. Aniztasunean eta belaunaldi arteko harremanetan hezten gara. Bakoitzaren kulturan hezten irakasten digute.